Zabiliz aza gaur bigarren, eta batez ere, denbora berdinez alkapen nagusian bi txerrendulari biharko azken etapara begira. Bai, bueno, egia esan, Kalumekin iristea lortuet, eta, bueno, bihar kriterium hau irabazten saiauko gea. Biharko etapa atzokoa antzera aka, baina batez azkeneko igoera, bukaerako igoera, 500 metro bukaera nire itxein marko dezue. Bueno, egia esan biharko rekorridoa, bueno, atzokoan antzekoa da, pixkat gogorragoa, eta, bueno, ez dakigu bukaera itxeingo deun edo urrutitikan joko deun. Zeintzuk dian zure sentsazioak? Bueno, egia esan atzo oso ondo sentitu nintza, baina rekorridoak ezun gehiago ematen, eta, bueno, gaur oso ondo sentitu naiz, eta espero bihar ere ondo sentitzea. Eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko.